Ni eskola, bueno, lehenengue, ez dut izan zela Santa Susana. Santa Susana. Da gero hortik, pentsetut Durangora, San Faustora. San Faustora, da claro. Han nazionala, eta, bueno, akordanaz ni, además, semie, además, haike militarra. Don Fernando Belarro Ortueta, hori be, Durangokue. Da hori da, lehen guzue, kafez bakekue, zozo zenitartetu diez. Horre. Izan zen zure maizu, ez da? Oso maizu hona, ez da? Ona. Kontatu zerako hona zan. Etorri zen gure eskolara bat, ezakin dena, erderaz, piper bat. Da, gure hau esplikau bat, gu erderaz, da gero, euskeraz, egera, da, entero esan maizu eta arrapa guzkun, egun baten, espliketan, horreri, además akordanaz, Pedro Amari, Miamiku izan zen, mutile. Da, atzatik etorretan, bueno, firmes, y si bajáis las manos, otro, encima. Bueno, gu bakarrik, eta gero, igual, rekreura urten, da, handik, umetzen zen, aparte, ez ikustuko maizue, da, espliketan, da, holantxe, ikesi ban erdera zale, baina ez babe piper bataz. Ez abanizten eskolan euskaraz egiten. Hori. Ez abanizten, ez da? Bueno, kastigagu, esatot, horrek firmes, da, ipini behar firmes, da, txaplada bat emotutun da, marjaute, atzamarra. Orduan, zure moduko askok eta askok sekizen euskera purra galdu ingoa bien sasoi horretan, ez da? Batzue bai, baina, klaro, nik beti etxien, beti haiketa ama euskeraz. Baina, klaro, gu fastizilidia diregea erderaz haiteko. Baina ni, por ejemplo, bekuek eta etorten zan nien mutiltzuek, nik, klaro, bakarra izetera, klaro, etorten ziren mutiltxo bi izan zan bekuek, da nire haitek beti, txien egoten zan nien, fit, txistue, jote bat. Bentani ezabaldute fit, eskatetik eta. Are jakibia, da txistue, Leandro, lehian, bagoiez, gora, etorten ziren. Da, arekin da, bai, baina, ez babe, ni beti erderaz, klaro. Fastilla eta, pon, erderaz. Durangon sasoi horretan kalien be erdera entzungo zan, ez da? Bai, asko.